Eguerdion, mila esker etortzeagatik. Josuk eta Patxik irakurriko dute 150 lagunek sinatu dugun testua eta horren aurretik, pixkat testu honen jatorria edo testu hau sortu duen egoera azalduko dut nik, eta gerora agian beste hitzen bat egongo da balizko galderen aurretik. Artistak elkartu gara, Txosnen eta Jai Herrikoien inguruan azken urteetan gertatu den prozesu baztertzaile arriskutsu bati erantzuteko eta bereziki konponbide bat emateko bideak indartzeko. Mugimendu sozialistaren inguruko eragilei aukera aukatu zaie, Bilbon eta Gasteizen Jai Herrikoien esparruan ere parte hartzeko. Jai Herrikoiak eta Txosnen guneak ondasun kultural bat dira, landu behar dena, zabaldu behar dena, eta ezinbesteko topagune bat dira gure hirietan bereziki jaien testu inguruan. Eta bertan, modu parekide batean, aukera izan behar dute ideologikoki anitzak diren taldeak. Beraz, betoen dinamikak aniztasun horren oinarria hausten du eta herri mugimenduen arteko talka eragiten du. Desadostasun ideologikoak egon daitezke, baina horrek ezin du batzuen parte hartzea ukatu, ez? Edo txosnak jartzea debekatu. Eskubide unibertsal bat izan beharko litzateke, erreakzionarioa ez den edozein mugimenduk izan beharko lukena. Jaiak, beste beste, oso toki garrantzitsua direlako, norberak bere burua erakusteko, dauzkan lema nagusiak bertan adierazteko, eta baita ere, gizartean parte hartzeko bide bat direlako. Horregatik, artistak, hiri, auzo eta herrietako parte aktibo garen neurrian, jarraian irakurriko dugun testua sinatu dugu, betoen gainetik, gure dinamika honen gure desadostasuna adierazteko eta bereziki konponbiderako urratsak eman daitezen. Euskarazko bertsioa irakurriko dizuet nik. Eta da, jai herritarrak maite ditugulako, artistak betoen kontra gaude, eta konponbidea nahi dugu bai Bilbon, bai Gasteizen. Jai herrikoiak ondasun kultural bat dira. Ibilbidea anitzeko pertsona eta talde ugariren lanari esker, izan ere, aniztasunarekiko errespetuz, beren desadostasun ideologikoen gainetik, jai giro alaia parte hartzailea eta inklusiboa eraikitzen saiatzen dira. Hainbat artistak eta kultura arloko pertsonak gutun hau sinatzea erabaki dugu. Bilbo konparsetan eta Gasteizko txotna batzordean, zenbait eragileri ezarri zaion debekuak kezkatzen gaituelako. Gu ere jai herrikoien parte garelako eta izan nahi dugulako, kezka hori publikoki adierazi nahi dugu, bai eta arazoa konpontzeko bideak zabaldu. Herri jaietako parte izateak eskubide unibertsala izan behar du. Horregatik, ulertezina egiten zaigu Luberri konparsari Bilbon edo GKS eta etxe bizitza sindikatuari Gasteizen ezarritako betoa. Nork, bere izaera eta aldarriekin jaiak gozatzeko eta espatzeko espazioa izan behar luke, elkarrenarekiko tolerantziaz, elkar bizitza arauak errespetatuz laguntzeko prest dagoen edo zein erakundek izan behar du horretarako aukera. Horregatik, gaurdanik, bideak ireki daitezela eskatzen dugu.
zentzuri gabeko gatazka bakarrik ekar dezakeen betoa gainditzeko. Gutun honen sinatzaileok, gure esku dagoena egingo dugu betoak atzera bota eta aipatu konpartsak eta herri erakundeek Bilbon zein Gasteizen, hurrengo jai herrikoietan, berdintasunean eta diskriminaziorik gabeko jai giroan eta kultura ekitaldietan parte har dezaten. Artistok, denontzako jai herrikoien alde. Egunon, nik irakurriko dut gaztelaniaz testu berbera. Voy a leer en castellano el mismo texto. Porque amamos las fiestas populares, los y las artistas estamos en contra de los vetos y queremos una solución tanto en Bilbao como en Gasteiz. Las fiestas populares son un bien cultural, gracias a la labor de un sinfín de personas y grupos con diferentes trayectorias. De hecho, desde el respeto a la diversidad, por encima de sus diferencias ideológicas, intentamos construir un ambiente festivo alegre, participativo e inclusivo. Varias artistas y personas del ámbito cultural hemos decidido firmar esta carta porque nos preocupa la prohibición impuesta a algunos colectivos en las comparsas de Bilbao y en la Comisión de Txondas de Gasteiz. Nosotras también somos y queremos ser parte de las fiestas populares, por lo que queremos trasladar públicamente esta preocupación y abrir vías para solucionar la situación. La participación en las fiestas populares debe ser un derecho universal, por lo que nos resultan incomprensibles los vetos impuestos a la comparsa Luberri en Bilbao y a la Coordinadora Socialista y al Sindicato de Vivienda en Gasteiz. Las fiestas populares deberían ser un espacio para que cada uno, con su carácter y sus reivindicaciones, pueda disfrutar y celebrar con tolerancia mutua. Para ello, se debe contar con cualquier grupo que esté dispuesto a colaborar respetando las normas de convivencia. Por eso, desde hoy, pedimos que se abran caminos para superar un veto que solo puede crear un conflicto sin sentido. Quienes firmamos esta carta haremos lo que esté en nuestras manos para que se levanten los vetos y que dichas comparsas y organizaciones puedan participar en las próximas fiestas populares de Bilbao y de Gasteiz en condiciones de igualdad y en un ambiente festivo y cultural no discriminatorio. Los y las artistas por unas fiestas populares para todos y todas.